Kaixo lagunok, kakao pote hau ikusten duzu, ezta? Eta argazki hau ikusten duzue. Horrela geratu zitzaizkidan Espainiak kakao hau frogatu ostean. Jakinarazi nahi dizuet garrantzitsua dela webgunea ezagutzea eta gainera beste batzuek egin dituzten komentarioak irakurtzea. Eta beste aldetik, garrantzitsua da ere erosten dugunaren tiketak inprimatzea eta gainera webgunearen pasaitza segurua izatea. Beste aholku bat da estekaren hasieran HTTPS jartzea, horrela ziurtatuko zarete webgunea benetan segurua dela. Azkenik, esan nahi dizuet, erosketak egiten dituzuenean wifi sare pribatu batetik egitea, zeren askotan publikoak ez dira oso seguruak. Eta, espero dut aholku hauek erabiltzea eta erabilgarriak izatea zuentzat, eta, ere gogoratu nahi dizuet, denda fisikoak existitzen direla eta ez dugula guztia interneten bidez erosi behar. Eta hau izan da guztia. Hurrengora arte, agur!